Eskolan erderaz egiten zenduen eskolea. Neskak eta mutilek aparte batera? Aparte. Zenduen eskolea. Aparte. Zenduen eskolea. Zenduen eskolea. Aparte. Zenduen eskolea. Aparte. Zenduen eskolea. Aparte. Zenduen eskolea. Zenduen eskolea. Aparte. Zenduen eskolea. Aparte. Aparte. Zenduen eskolea. Aparte. Zenduen eskolea. Aparte. Zenduen eskolea. Zenduen eskolea. Aparte. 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 Aparte. Zenduen eskolea. Aparte. Neskoak, eskamutilak. Eta nireban, ingreso batxiller arte, hori alde hori, han egin joan, han oso regimen gogorrago izan zen, Eta horbe, kuriosidadea, naiz da regimeneko izan, hor ere, Agustin Ondara, ezagutu nebanik Ondarra, irakasle bat, euskalduna zana. Eta harek ere niri lagundu ustan, ez da? Beste batzu guztera, txartu potosiran guaz euskaldunokaz. Nigoatzen az, nik igual ez deneban la tren eta que venga aquí el de la concordancia vizcaína, eta venga, belarrondoko bi hartu, eta gero etxera joan, da negar baten, da, bueno, gero mama etxean egoan, bueno, zesan ibez, zuke izin kasorik, zuke inzurea, eta bueno, horre kontra esan batzuk bizine bazanik oso gogorra nire epoka horretan, ez da? Bai.